Ba, egia esan oso galdera zabala da, eta uste nuen bakarrik unibertsitate arloan ibiltzea eta jendea ezagutzea zela, baina hemen konturatu naiz, gai asko ezagutzea, osea, gu bakoitza gure gaian zentratuta daude, eta hemen konturatu naiz, arlo pilo daudela, gai pilo daudela, eta hizkuntzalaritza arloan adibidez, nire sail lagunak ezagutu ditudanean konturatu naiz badagoela unibertso oso bat, gai interesgarri pilo eta bueno, pues oso aukera polita da, oso aukera polita gaiak ezagutzeko, baina baita gure artean ba gure artean guk ikusi duguna, guk ezagutzen duguna eta bar, pues gure artean jartzeko aukera polita eta bueno, pues pizkat jendea ezagutzea eta ni gustoko dudana haiekin konpartitzeko aukera izatea. Bai, pizkat, bueno, nire tutorearen ondorioz etorri naiz ona, izan ere gure ikerketa taldean ba beste laun eskazu den nirekin ta oso aukera polita iruditu zitzaigun, ba gradua mailerako lanari nolabaiteko luztapena emateko, pues aukera polita izan zitekeela eta baita pues konpartitzerakoan jakiteko ea beste ikuspuntu batetik ere hartu daitekeen ba guk ikertutakoa luzatzeko eta beste hainbat arlotara ere zabaltzeko. Bueno, ba, nire kasuan gradua mailerako lana izan zen, pixka bat moldatu dugu, baina guk Euskal Irratsaio baten analisia egin genuen, lau orduko korpusa transkribatu genuen, eta bueno, askok ezagutuko dute, baina Gaztea Irratiko didasaioko transkripzioa egin genuen. Kasu honetan, Jon Gotzonaldaparena pertsonaiaren ezaugarri linguistikoak aztertu nahi genituen, eta pixkat kode alternantziari begira. Izan ere, azkeneko urte hauetan irratian gehien bat gazteen hibridazio joerak txertatu egin dira, kode alternantzia, euskalkiak eta horrelako joerak, eta guk aztertu nahi genuen, ea, pertsonaia parodiko horren bidez, ea islatzen zen euskaldun berrien joera hori. Izan ere, bueno, ez dut aipatu, baina Jon Gotzonaldaparena berez pertsonaia da, eta Mikel Fernandezek aurkeztu egiten du. Mikel Fernandez euskalduna da, eta Jon Gotzon euskaldun berria. Orduan ikusi nahi genuen, euskaldun berrien joera hori islatzen zen linguistikoki, baina baita, ea, maiztasunari dagokionez, ea, kode alternantzia hori txertatzen zen saioetan. Eta, bueno, guk aurkitu genuen gazteen joera horiek geroz eta gehiago txertatzen direla, gehien bat makulu hitzak, osea, en plan, pues, eta horrelakoak ba, komunikabideetan geroz eta gehiago islatzen direla. Egia esan oso polita, ze arlo guztietako jendea ezagutu egin dugu, eta gehien bat hurbilekoa, ze azkenean kuriositatea sortzen da, ze norbait ezagutzen duzu, eta agian zientzia arlotako edo medikuntza edo zein gairi buruz hitz egiten ari da, eta hurbileko divulgazio lan hori egiten ari da baita, ba, adibidez, kafea hartzerakoan, ba, oso gai interesgarriak sortzen dira, eta arloen arteko gaiak ere sortzen dira. Eta horregatik oso interesgarria da ikustea nola ukipen horrek mota guztitako gaiak sortzen dituen.